Reyes Irintxeta, zenbat alduzu, zenbat edabidetan egiten duzun lan? Bai, une honetan bostetan. Bostetan, zeintzu dira? Kronologikoki hasita edo garrantziagatik edo niretzako garrantziagatik hasita Euskal Herria Irratian, noski, hori da nire lanbide nagusia. Gero Zeberri aldizkaria eta gero kolaborazioak egiten ditut, Argi aldizkarian 3 astean behin eta Diario de Notiziasen astean behin. Eta orain azken bolada honetan saio bat egiten ari naiz Hamaika telebistarekin hemen Nafarroan, Altxaburua izeneko saioa, baina hori gauza puntual bat da, 16 ataleko sail bat, COVID-aren eraginaren inguruko elkarrizketak dira, baina gauza kolaborazio puntuala. Hau da, hartzapezpigutzare, la verdad, besterik etzaizu falta. Bai, aberia deitzen diaten, egunen batean, ez egite. Irratia idatzizkoak telebista, non mugitzen zara errazen? Zeinetan sentitzen zara gustuaren? Nik uste dut irratian, bai. Irratia oso berezia da, nire esperientzia gehiena hemen irratian daukat. Idatziz ere oso gustora hiltzen naiz, besteak beste denbora gehiago izaten duzulako, gauzak pensatzeko, idazteko, forma emateko eta bar. Baina bat-batean aritzea ere asko gustatzen zait eta hemen irratian horretarako aukera paregabea. Telebista beste mundu bat da, oso zaila. Eta zure jarduera multimedia horretatik, nola dakusazu Euskal edabideen, Euskarazko edabideen panorama, Nafarroan? Betiko moduan, ez da? Prekarietatean bizi gara. Gauza eta lan izugarri ona egiten ari garela, iruditzen zait. Oso profesional onak gaude. Eta lan egiten ari gara izugarri azkar eta izugarri ongi. Baina hala eta guztiz ere, horre gertatzen da, euskerarekin oro har gertatzen den bezala, ezta? Batzuk pentsatzen dute, abantailarik etzaiela eman behar euskal edabidei. Hau da, baldintza berdintasuna aldarrikatzen dute guztientzat, zaku berean denak sartzea, eta hori delakoan askatasuna edo berdintasuna. Eta hori trampa bat da. Gure unibertso potentziala askoz txikiagoa da, gure baliabideak askoz urriagoak dira, eta ezin dugu konpetitu, erdal komunikabideekin. Orduan, trampa horretan erori ezkero, akabo. Eta argudio horiek erabiltzen ari dira, ezta? Gizartean eta gizartea konbentzitzeko guri ez zigutela parteko diru laguntzarik eman behar, eta bar. Gora etorri zait analogia bat, Mikel Bujandak, Euskal Herria Irratiko zuzendari historikoak erabiltzen zuena, horrelakoetan, eta zen oianean lehoia eta zebra elkartzen direla, eta lehoiak dioela liberalak izan behar dugula, ez dela deus arautu behar, eta norberak edo bakoitzak jan dezala gogoa duenean, gose denean, ez da. Hori trampa bat da. Hori da kapitalismoaren, liberalismoaren mantra bat, ez da? Eta printzipio horrek ez du balio, eta hori ez da, hain zuzen ere justuena, biztan da. Nola dakusaztu Euskal Herria Irratia, hain justu, Mikel Bujanda jauna jubilatu berri den honetan? Euskal Herria Irratiak badu historia luzea. 30 urtetik goiti, helduen urtean nik hilabeteko ditut 30 urte, hemen irratian, eta lehenagotik hasia zen emititzen noski. Eta, fase berri batean esanen nuke, ez da? Fase desberdinak izan ditu irratiak. Eta jendeak ezagutuko duenez, fase luze ia amaiezina izan da, baimenik gabe, ibili behar izatea, 27 urte luzez, ibili ginen emititzeko lizentziari gabe. Azkenean eman ziguten lortu genuen, iritsi zen, eta beste fase batean sartu ginen. Orain, beste fase berriago batean sartzen ari garela esanen nuke. Alde batetikan, Mikel Bujanda jubilatu eginda, eta berregituratu egin dugu nolabait esateagatik ez da irratia. Gaztetu egin dugu plantilla, egokitu ditugu gure tresneria guztiak garai berrietara, horretan aurrera pauso garrantzitsuak ematen ari gara,
Fizikoki ere berrikuntzak izan ditugu gure betiko egoitzan, denboralditxo batez, 10 hilabetez kanpoan ibili behar izan dugu, emititzen eta estudio bat montatu behar izan dugu beste toki batean, eta orain itzuli berri gara Irrintzi Dorrera, baina hori ere horrek ere erakusten du, ezta, fase berri batean gaudela. Orain programazioa, aurtengo irratialdiko programazioa hasi berritan gaude, eta berrikuntzak, bai lan taldean, baita teknikoki ere, esan duan bezala xe. Trantsizio digital bete-betean gabiltzan, nornaik podcastak egiten dituen eta sare sozialen bitartez zabaltzen dituen honetan, zer da montre egin behar dugu irratiok eta berezik irrati txikiok? Bai, hori da, komunikabide guztiok daukagun burua ustea, eta eztabaida eta gogo eta nola egokitu garai likido berri hauetara, garai digital hauetara, ezta. Orain komunikabideak ja ez dira eskema zarraren araberakoak, orain dena gara multimedia eta gero eta gehiago, ezta. Eta hori ez dugu kendu behar burutik, eta ere gehiago guk bultzatu egin behar dugu hori. Eta konstiente izan behar dugu guk egiten ditugun, prestatzen ditugun edukiak gero jendeak erabiliko dituela beraiek nahi dutenean edo ahal dutenean. Orduan agian, bai, irratia gara eta segitu behar dugu izaten irratia oraindikan jende askok entzuten duelako modu tradizionalean esanen genuk, ezta? FM-koan? Hori da, FM-koan, irrati aparagailuetan, kotxean, sukaldean edota internet bidez. Baina beste jende askok entzuten du online, nahieran, eta bar. Orduan, fronte guztiak atenditu behar ditugu. Jendeak gero eta gehiago eskatzen du multimedia izatea. Hau da, irudia, bideoak, argazkiak, bestelako edukiak ere bai, loturak interneteko beste toki batzuekin, notiziekin, eta bar. Orduan, hori dena integratu behar dugu. Eta azkar mugitu behar dugu, eta ongi. Eta jarri behar dugu noski, gure lana, eta euskarazko komunikazioa hor erdigunean, eta horren alde jokatu. Horregatik oso garrantzitsua da, ez lasaitzea, eta beti egotea erne, eta beti egotea bila, ezta? Gauza berrien bila, horretarako oso garrantzitsua da ere plantilla, lan taldea berritzea, ekarpen berriak izatea kolaboratzaileen artean gure hain zuzen ere indargune nagusia da hemen Euskal Herri irratian, irrati komunitarioa garela, ezta? Eta noski, eta gure kolaboratzaileen artean aportazio hori, ekarpen hori oso garrantzitsua da. Orduan hori ere berritzea etengabe funtseskoa da. Irratian abia bizian ibiltzen zara, irudipena daukat asko gozatzen duzula argiarako hilean behin elkarrezketa sakonago, lasaiagoak eginez. Bai, batez ere, horrek ematen dizulako aukera gauzak polikiago pentsatzeko eta egituratzeko informazioa beste modu batez, hemen irratian azkarrago ibiltzen gara beti, noski. Zein da argiarako elkarrizketatu duzun pertsonarik interesgarriena? Oso zaila, agian zu zeu. Elkarrizketatu duzun behin. 150 baino gehiago egin ditut. 150? Baino gehiago, bai. Hau da, ez du meritu handirik zure elkarrizketatua izatea. Nik esaten dudan bezala, nire lagun guztiak elkarrizketatu ditut, bukatzen ari zaita arrobia, ez dakiten mendikan aurrera zer egin. Joan gaitezen beste kontu batera. Beraz, Diario de Noticiasen gaztelaniaz diarduzu, zuta begintza, zer modu sentitzen zara, beste hizkuntza horretan? Bikain, ni erdaldun zarra naizelako. Euskaldun berria, alegia. Hoixe. Zenbat urterekin ikasi zenuen euskara? Unibertsitatean sartu nintzenean. 18 urtetik gora. Hori da, 18 urterekin hasi nintzen aldi berean unibertsitatean eta Auzoko euskaltegian aekan. Nola ikuste duzu? Euskarari dagokionez panorama gurean, Nafarroan, azken aldian? Komplikatua, oso komplikatua. Jakina da, ez da, bai, teorian euskaldun gehiago gaude, edo euskeraz dakien jende gehiago dago, baino gero erabileran hori ez da ezautzen. Eta gero bestalde hor daude kontrako jarrera dutenen multzo hori. Flexio puntu bat, ez da? Joan de legealdian azizena. Bai. Eta hor oso esanguratsua da, ez da? Konparatzen baldin badituzu. 2016ko datu soziolinguistikoak 2018koekin,
esate baterako horria, igoera nabaritzen da. Eta oso kezkagarria da. Nola eman buelta horri? Oso komplikatua da, nola prestigiatu euskera, nola egin beharrezkoa edo praktikoa edo baliotsua euskera. Hori oso zaila da, hori indar batzuk saiatzen ari dinenean kontrakoa egiten, ezta? Euskerak ez dezala deustako balio izan eta prestigiorik ere ez dezala izan. Oso komplikatua da, baina gure aldetik, Euskaldunon aldetik, betiko historia da. Inork baino gehiago egin behar dugu lan, inork baino hobeki, inork baino azkarrago, hoxe da, exigentzia Euskaldunontzat. Aipatu du batez ere euskaraz egiten duzula lan, aipatu du gaztelaniaz ere egiten duzula, eta gero zubilana egiten duzu bi hizkuntz komunitateen artean, Zeberri aldizkariaren bitartez, nola azalduko zenioke zer den Zeberri, ezagutzen ez duen bati erran nahi baita, elkarrezketa ikusiko dutela Euskal Herri osoan, Iruin herrian jendeak ezagutzen du, Nafarroan oroar ere bai, baina akaso kanpoan ez, zer da Zeberri? Zeberri bada oso ekimen interesgarria, ja duela 25 urte sortu zena, bada udala arteko euskararen aldeko argitalpen bat. Doainik banatzen dena, toki pile batean, hemen Nafarroan banatzen ditugu... Zenbat ale hori da? 80.000 baino gehiago. Erraz esaten da. Bi hilabetean behin doainik, eta gehienak etxeetara bidaltzen ditugu. Gaztelaniaz gehien bat dago idatzia, atal batzuk baditu euskeraz, eta gaia beti da euskera. Euskeraren inguruan zer egin den, historian barrena, zer egiten den gaur egun, eta zer egin daitekeen. Zer lortu nahi dugun horrekin, esan jendeari, hemen dagoela euskera, hemen egon dela betidanik, hemen egonen dela, eta ze interesgarria den, eta zenbat gauza egiten diren, ezta? Ze batzutan irudipena dugu, hain zuzen ere, Euskaldunok egiten ditugun gauzak Euskaldunen artean gelditzen direla, eta artealdunak ez dira konturatzen, ez dira enteratzen, ezta? Haiei esan egin behartzaile, ezta? Eta aldizkari honen indargunea, bada hain zuzen ere, toki askotara iristen dela, etxe askotara, hori da, deitu gabe ere iristen dela. Eta hori oso gauza handia da. Etxeetan sartzen da, ez dute sartzen. Buzoietan sartzen da, eta buzoitik salto egiten du etxeetara, eta hor egoten da, batzuetan irekitzen dute, irakurtzen dute, beste batzuk igual zuzena zakarrontzia, baina etxeetaraino sartzen da. Baina ze garrantzitsua zubilan hori, bi hizkuntz komunitateen artean, euskararen aldeko gehiengo sozialak erdieste eraikitze aldera, ezta? Bai, oso sensibilizazio kanpaina handia da, erraldoia ikaragarria, eta oso emaitza ona, gainera, ematen ari dena. Olatziesen arabera, irakurle kopuru ikaragarria da, 40.000-tik gorakoa, azken azterketen arabera. Beraz, gaur egun, bada, Nafarroan ale kopuru handiena duen argitalpena, eta irakurle kopuruaren aldetikan ere, ikaragarria. Orduan, pentsatu nahi dugu, zerbait ongi egiten ari garen. Bereziki zuzendariak. Reyes Ilintxeta Jimenez Anderea. Ni naiz kazetaria, nire jefeak dira, hain zuzen ere, horren atzetikan dauden udal guztiak. Euskara teknikariak. Hori da, 75. Baina zuzendaria aldizkariaren azuzara. Bueno, kazetaria. Langilea. Ederki, beste esperientzia berri bat izan duzu, telebistaren munduan kasu honetan, 11 telebistaren eskutik, altxaburua saioan, pandemiari buruzko saioa, zenbat elkarrizketa egin dituzue? Begira, 60 bat. 60 lagun elkarrizketatu dituzue. Hori da, 16 atal izan dira, nik hasiera batean, nik uste dut gaizki ulertu bat dudan nuen, zantziaten 16 atal, eta nik pensatu nuen 16 atal, 16 elkarrizketa, baita zera ere. Baina gero hasi ginen ikusten, eta zergatik ez dugu hitz egiten, eta zergatik ez dugu egiten, eta animatu ginen asko, eta hoxe, atera zen, bueno, pues hori, 60 elkarrizketa, 16 ataletan, gai askoren inguruan, eta nik uste dut oso interesgarria. Batez ere, Nafarroko lantaldea ikaragarri izan da, nik ez nuen ezagutzen telebistanen mundua, eta animatu nintzen ideia polita zelako, eta batez ere lantaldea ikaragarria zelako, Anderlanaz eta Zoe Martikorena, makina batzuk. Eta esan duzu, animatu zinetela, erran nahi baita, altxatu zenuten burua, pandemiaren inguruan izketan, izan ere esaten ziguten pertsona hobeak izanta aterako ginela,
nik ez daukat hori horren argi, zuk zer diozu, halako elkarrizketa mordoa egin eta gero. Bistan da, ez da, pertsona hobeak ez garela. Zuta bioka kaso bai. Bueno, egu honak izan gara betianik, baina pertsona hobeak ez. Dena den, iruditzen zaigu orain dela momentua hausnarketa asko eta asko egiteko eta irakaspenak atxikitzeko. Ze hemendikan, bueno, oso azkar azten ditugu gauzak. Eta hemendikan hilabete batzutara, ja, gauza pila atzenduta izanen dugu. Bai? Eta orain da momentua, erdigunean jartzeko irakaspen batzuk eta gogeta batzuk esate baterako. Zaintza, esaten zuten erdian jarriko genuela jarri aldu. Ez, bat ere. Zaintza lanak, emakumeen papera, lanaren prekarizazioa, nola aberatsak zirenak gehiago aberastu diren, nola pobreak zirenak pobreago diren orain. Nola jokatu dugun aurrekin, gaztetxoekin, hori guztia, orain pentsatu behar dugu osongi, akatsak berriro ez errepikatzeko. Ze hau izan da, pandemia, sindemia ikaragarria, baina ziurrenera tamalez ez da azkena izanen, ez da gutxiagorik ere, ez da. Horre, azken finean, horren atzean dagoena, bada, jokamolde globala, ez da, planetarioa. Eta klima aldaketak badu zer ikusirik, horren jatorrian dago, eta mila gauza. Orduan, pensatzekoa da, halako egoera antzekoak biziko ditugula, hemendikan aurrera, auskalo noiz, auskalo zenbat aldiz. Baina, kontuan hartu behar dugu zer egin dugun gaizki, zer egin dugun ongi, eta akatsak zuzendu behar ditugun oski. Oso atal polita egin zenuten sortzaileekin. Bai, atal bat baino gehiago. Nik musikariena ikusin dut. Egin dugu ere bai, arte eszenikoetako sortzailekin, eta gero beste bat idazle eta argitaletxeko arduradunekin. Eta pandemian, esan genuen, ez da, ze garrantzitsua izan den, konfinamenduan, itxita geundela, sortzaile lana gozatu alizatea mendik aurrera, aitortza asko handiagoa eta sustengo asko handiagoa emanen diegu, eta pandemia amaitzen ari da, eta ez da, artisten sortzaileen egoera aldatzen ari den. Bai, dena den, nik uste dut gauza batzuk bai ikasi ditugula, alde horretatikan, eta gauza batzuk ikasi dugula apreziatzen. Esate bateako sortzaileen lana, nik uste dut orain gehiago estimatzen dugula. Ostalariena ere bai, esate baterako. Eta ikasi dugula ere bai, ze garrantzitsuak diren buruz buruko harremanak. Guztiok egon gara itxita, etxean, bakartuta, eta bakigu ze gogorra izan daiteken hori. Batzuk, nahiko eroso egon dira, haien plataformekin, haien sare sozialekin, eta etxeko lan handirik gabe, eta ardura handirik gabe. Baina beste askok oso gaizki pasatu dute, eta ikusi dugu ez da, gertatu den adineko jendearekin, edo bakarrik bizi direnekin, eta bar. Orduan, nik uste dut, gure espiritu komunitarioa indartuta edo ikusi barko genukela orain, edo indartu barko genukela. Esan duzu, 60 lagun, ez da, elkarrezketatu dituzula, pandemia hitz egiteko, haren ondorioak aztertzeko. Lekukotza horien guzien artean, zeinek mandizu, ez da, ezustekorik handiena, edo zein izan da, ezustekorik handiena, pixate, aurre gusten etzenuen zerbait azaldu argitu dizuna. Bai, betiko moduan aurrak izaten dira argien hitz egiten dutenak, eta gaztetxoak ere bai, esate baterako, orain burura etortzen zait, Flaco Fonki, Txil Mafiakoa, edo Irene Cervantes, edo Beñat. Ze txintxo portatu ziren elkarrezketan, bidenabar esan da. Baina oso sinzeroak izan ziren, eta benetan hori eskertzekoa da. Eta beste gazte batzuk, Mikele edo Jon, eta hitz egiten zizuten horrela, ez? Inolako filtrorik gabe eta buruan zeukatena emanez. Edo Koro Sagando, adinekoek eta nola bizi izan duten hori guztia, eta
Momentu batzuk oso unkigarriak izan ditugu, bai, grabazioak egiterakoan. Bai. Oso polita izan da. Momentu batzu oso unkigarriak, eta beste momentu batzu oso barregarriak, aktorearena ere egin baituzu saio horretan. Bueno, nik ez nekien, oso ongi zer egin behar nuen. Ez altzen nuen zuk proposatu. Nik galdetzen nien Ander eta Zoeri, zer egin behar dut, segi hortikan eta sartu, eta karo, nik esaten nuen, ze... Zozua ez, sartu eta jazta, eta orduan igual egiten nuen graziaren bat, o beste, eta justo, tontakeri hori guztiak aukeratu dituzte gero kapituluetarako. Ongi gelditzen da, Izan ere, antzerkia, bai, oso ongi gelditzen da, antzerkiaren mundutik baitzatoz. Hori da, antzezle eta zuzendari, hori da. monitore, eta denetikan bai urte asko bai, ni hasi nintzen. Iturrama institutuaren bueltan, zuzendari bezala. Hori da, ni hasi nintzen Gurutze plazako institutuan, antzesle gisa, 5 urterekin olako zerbait, eta gero ja, talde independienteetan, eta gero ja monitore gisa Iturraman. Bai. Bon, eta Altxaburua saio honetatik atera duzun irakaspena, hola titular batean, kazetaria izan da, zer esan entzenuke? Mesedez ezaztu. Ikasi dugun apur hori, ezaztu horren azkar. Eta balio eman diezaiogun hori komunitateari. Hau jazpi titularra. Bai, bizitzari, eta esate baterako, ez utzi liluratzen edo engainatzen kapitalismoak eta saldu nahi digun guztiaren gatik, ezta? Hau da, osasuna lorrerako aurrekontuak eztabaidatzen direnean, mesedez gogoratu nola ateratzen ginen guztiok 8etan leihoetara. Balkoia zuten ez leihoetara? Ni balkoiri bai alduzu? Ez, hor dago Elisabete Garmendiak esan zuen. Bai, klasen arteko zera, mugaberria hori zela balkoia eukiala ez, ezta? Eta zutaio leihoan ibili ginen. Saiatuko gara, hori guzia ezatzen zen, gogoan ederki hiltzaturik eukitzen, Reiesen Intxeta estimatu dago. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.